Oain, e, eh, maingurua jasire emango jau, e, eh, urtako eh, dazkau alde batetik an, eh, itziar gontzalez dios, e, eh, filologia ikasitakoa, guain informatikan ikerketa txokiten da bildarien arren. E, Geoaka guainoa e, irakasle eskolakoa. En... Jon Mikel e, Azpiroz kimika ja, bukatuta, doktoregoa inda. Eta hemen ere ondoan... En... Josu López Gazpio, lehen entzun duena, ere kimikaria oain bakoitza pixkat beha prestatu duna ingo dugu, eta oain ja tal honetan eskatzen dizugu zuen parte hartzea absolutua. En, nahi bat zuen bai galderaren bat, e, egunaren zehar iruzkin bat, eo zer gauza lasai bota. Nahi bali mazute bos minutu hitziten, neon, ba egon lasai. No. <laughs> Asi. Bueno, nik hiru ideia bakarrik esan eh, alde batetik eta lehenengoa nire aurkezpena iburuzo dira noski, eh, ez ez de esan honekin. Bueno, gaur egun, ikusiko zenuten alde guztietan dauzkaula argudio zientifiko desberdinak, hasi elikagaietan, kosmetikotan, dena zientifikoki frogatuta dola esate eh? baina esan zuet oso erretxadala eta ez, ez zuet imaginatzen zer erretxadan, batez e, mapak erabiliz edo estadistikak erabiliz, gezurra esan, batzutan naita, bezetan nahi gabe, e, gezurra esan edo behintzat guri interesatzez egun ondorio batea iristea. Pentsatu adibidez, nire aurkezpenan trampa zan azkenen denak bagenek ila esan nahi nuna, gezurra zala, baino pentsatun izenburua izan balitz homeopatiaren eraginkortasunaren aldeko froak, edo wifi izpien eta minbizian arteko korrelazioa, antzeko zerbait, antzeko estadistikak planteatuko nitun, eta seguro zuetako asko dudakin gehatuko zinatela. Beraz, kontu zibili, olako ikerketakin, beti eredu kontrasta garrietan e, sinistu behar dugu, eta hortako garrantzitsua da, txarla itzen nahi dana, edo e, ikerketa bat irakurtzen nahi danak, zentzu kritikoa izatea beti. Horreti, bueno, berezi kontu zibiltze korrelazio gaipatzea janen, e, dalako askotan korrelazio bat, kausa, efektu, erlazio batekin, e, bueno, ondorio batea iristea. Antzeko zerbait adibidez daba e, naukaz blogen, bueno, e, pirata kopurua eta klima laketa, bueno, temperaturakin, antzeko zerbait korrelazio bat betetzen zala, bueno, lako adibide asko daude. Bueno, izan, ordun lehenengo, ideia eh, kontuz kultura zientifikoa espaldin bauko. Bestetik, bigarren ideia, da eh, kultura zientifikoa ez tala bakarrik naturari edo gizarteari buruz dauzkaun ezagutza horiek, eh, baizik eh, jarrera bat edo zentzu kritiko bat izatea da, eta beti eh, metodo zientifiko, baino era egoki baten oinarutako datuk eta ikerketak eskatzea. Ez fiatu inoiz kolore estatutako mapa horietaz eta bueno, egia da gaur egun kultura zientifikoa bai zientzia eta teknologia oso errantzitsuk diala, baino ez jakintasuna baita handia da eta arrisku larri dauzka. Bai, e, erabaki politiko gartzeu gasun askotan eta baita kultura zientifikoa daukan gizarte bat askoz gizartea beratsagoa delako. Baita esan nahi dut, kultura zientifikoa ez izateak, edo honen egabeziak, askotan ez dala larritzat hartzen, da dibiz atzo e, BBVA informe baten irakurtzen nun, e, Espainian, uneko galdeketa batintzala, zientzialari baten izena esateko, eta uneko berrogeita zeiak, hitzeekin bat behar esaten. Bueno, eta hori dena, dena ilun gero, e, nola aldatze dugu. Bau. Ba, bueno, egia da, e, importantena ezkuntza dela honea iristeko, azkenen nik uste kultura zientifikoa ez deula area hotuko, olako ekitaldin bidez, presentzia soziala handitzen nahi geha, baino dibulgatzaile kuadreia batek ez du egizartean gizartean kultura handituko hoi ezkuntzatik e, hasi behar da, eta bertan sortu behar da jakin mila, eta gaur egun kontrakoa gertatzea, Ezkuntza sisteman aurrea inala, zientziarekiko jakin mina e, txikigoa da, eta ez dakit ez dutean, bat DBH eta batxierko zientzia gaur egun itean bezala, aspergarria dalako ikaslentzako. Hemen ikusitugu, bauna urkezpenen leno, proiektu interesgarri batzuk, zientzia ikasle iramateko, baino hau era masibo baten erabili beharko genuke, eh? ez gaur egun bezala. Bueno, hau izan, izan nahi Bueno, ba, nik eh, Josuke Sandakoaren aritik, eh, eman amana inion alde batetik, ezkuntzak eh, gaur egungo gizartean eta gaur egungo kultura zientifikoaren edapenean duen garrantzia onartzerak, baina ba. nik uste zientzialariok ere badugula erantzunkizun bat eh, eh horretan, ez? Eh? Eta nik uste zentzu dibulgazioa divulgazioa gero eta garrantzitsua dela eh, gizarte ezi bat eh, sortzeko ez, zeren askotan esaten da ondo ezitako gizarte bat e, gizarte libreago bat dela ez eta nik uste hori garrantzitsua dela, ez zientzaren aldetik bakarrik baizik eta e, askatasun intelektualaren aldetik eta e, alde horretatik ez orduan, bueno, duela gutxi arte, e, zientzialare batek kanal gutxi zituen e, bere lana e, plazaratzeko ez, normalean artikuluak eta kongresuak izaten ziren e, bide eh sea ez? Baino gaur egun e, sare sozialen eta e, interneten edapenarekin eta garapenarekin, ba, eskura baliabide gehiago ditugu gure gure ezagutza, ba, gizarteari helarazi izateko ez? Arazoa da askotan e, ez dugu jakiten nola egin, ez? Zeren hizkuntza zientifikoa eta ez dago gizarte hizkuntzatik gertu ez, zuk zeuk esan duzun bezala lehenengo, lehenengo itzaldian, eta nik uste hausnarketa bat eta saiaketa bat egin behar dugula zentzu horretan ez. Eta gure taldean bertan kimikan, kimika teorikoko e, taldean hortan gabiltza ez. Hemen saterako lehenengo lerroan dauzkagu e, gure taldean bi blog dituzten bizientzialari, txoni alde batetik, euskaraz dauka bere bloga eta xabik gaztelaniaz ez, eta saiatzen ari dira, ba hori, e, nolabait dibulgatzen e, egiten dugun ikerkuntza eta e, egiten dugun zientzia, ez? Eta alde horretatik onartu e, behartzaile e, meritu hori, ez? Eta, bueno, e, azpimaratu nahi nuen ere bai, e, zera, zientziaren demokratizazio honekin, ez? E, edonork egin dezakela blog bat eta edonork egin dezakela zientzia sarean, ez? Eta hori zentzu baten ere da, ze jo zioen bezala e, edo zeinek zian, zientzialari izateagati bakarrik e, ba, bat eduki dezakelako gizartean eta kontu zibili behar da eta horregatik e, gizarteak zentzu kritiko bat izan dezan oso garrantzitsua da eta kultura zientifikoa izan dezan oso garrantzitsua da jakiteko diskriminatzeko zer den informazio zer den zientzia ona eta zer den ba, ba zaborra ez? Horregatik garrantzitsua da e, kultura zientifiko hori gizarteari helarazte. Eta hori. Bueno, eta beraiek orain arte esandakoa kontutan hartuta, ba, bueno, e, Josu kondo esan duen bezala, esan duen bezala azkenian ba, e, batzutan zientzia erakustea aurrentzat e, zaia izaten da edo ez, ez da oso erakargarria izaten eta horregatik, e, bueno, ni irakasle edo irakasle izena izango naizen e, aldetikan, Ikusten dut, eh, hainbat, oztopo ditugula hezkuntzan batzutan ikerketa bultzatzerakoan. Eh, azteko, agian, zientzilariak eta irakasleak bat egin beharko genuke, eh, ba, geure ideiak eh, zabaldu eta bueno, eh, aurre nola bideratu eh, aurre izateko. Eh? irakasleak badaukagu aurren ikuspuntuari, baina agian, zientzia eh, behar dugu. Orduan, pixkat, implikazio hori... Eh, E, ez dagoela edo faltan sumatzen dut. Bestetik, e, ni adibidez, orain lehen ezkuntzako gradua gauzatzen ari naiz, eta e, bereziki berrikuntza proiektuen inguruko minorra, eta bertan, e, e, ikasleari nahi diogu e, garrantzia eman, e, hauek nola, nola ikasi nahi duten, zer ikasi nahi duten, eta horretarako ezin besteko ikusten dut e, ikerkuntza hori bultzatzea. Bai irakasleena eta bai aurren ikerkuntza hori e, ba bueno, ikerkuntza sano bat edo e, eraikitzea. Az, azkenian ba hori, e, e, modu kritikoan eta eta jokatzeko. E, baina bueno, planteatzen dituan galdiek, adibidez, da e, baldago eh hauek aurrera eramateko interesik. Ikerketa hauek aurrera eramateko interesi gobernuaren aldetik, gurasoen aldetik, ba askotan, bueno, ni ikasle bezala e, ikertzen ari naiz eta seguruna, ba unibertsitateko irakasle eta ikertzaile batek, ba E, balio handiagoa duenez, ba, e, agian erraztasun handiagoa ditu e, ikastetxe batera joaterakoan eta bere proiektua edo ikerketa e, pla, planteatzerakoan, baina bueno, zailtasun ugari ikuste ditut, ba hori, gobernuaren aldetik, e, gurasun gurasoen aldetik, ikastetxen e, aldetik, e, ulertzen dugu ikastetxeak e, plangintza bat duela eta gu gure proiektua edo ikerketa bertan txertatzeko, ba, a, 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 ba, Azkenean, eh, adostasun batera iritsi behar gara, eta ezin gara elabertan sartu ba, gure txantzatzen garen moduan, ez da? Baina, eh, irakasle motibazioa eh, implikazio hori bar dugu. Gurasoena ere, bai, azkenean, baimenak, eh, irudien legeak, ba, bueno, oztopo ikusten ditugu. Eh, Gurasoen inplikazioa, denbora, egogoa, ba, hor nahiko zailtasun ikusten ditugu. Orduan, zer egin hori hobetzeko? beharrezkoa daukagu e, ikerkuntza arlo honetan. E, ba hori, ze interesa daude hau, egiteko, hau aurrera aramateko. Guazkenian behar ditugunak da, aurren nahiak eta beharrak e, jakina araztea, gero hezkuntza sistema hobetu eta eta aldatu alizateko orduan. Nik ikuste ditut, hainbat oztopo, eta, bueno, abertzaietzen garen hori nola, nola konpondu daitekeen, eskizakit, saurduan, zuei planteatzen dizu dana, da hori, a ber interes hori dagoen, e, nola bultzatu dezakegun hori eta zein jarrera aldatu ditzazkegun guztion aldetik. Gobernua, eskola, gurasoak eta bar. Bueno, kaixo. banik, hasi nahiko nuke, ba, gaur gertatutakoari buruz hitz egiten, ez? Gu hemen gaur entzuten da. Bai. Disiplina anitzeko jendea bildu gera eta ez dakitko zientegean e, horrek dakan onuraz. E, bakoitzak daka bere, bere ikasketak dazka eta alde batetik dator, baina ingero azken finean, aipatu den bezala, ba, problema asko antzekoak dira. Badatuak nolakoak diren, gero gure elana nola gizarteratzen dugun, eta hezkuntzak ze, ze garrantzia duen, aipatu nahiko nuke. Eta alde horretatik, bai, ba, gaurkoa oso garrantzitsua dela iduritzen zait, altuago. Eh, eske. Ez da, bai. Bai ala ez. <laughs> ah, vale. Eh, sei, Ah, vale. E, ba, ni ikerketa talde batetik nator eta hor bi disiplina nagusi biltzen dira, informatikari algera eta hizkuntzalariak gera eta gure artean batzutan e, adostea eta ulertzea zaila den arren azkenean lortzen dugu eta gaur ikusiko zenuten bezala posterretan edo aurkezpenetan bat e, orkezpenetako batzuk ba, igual gure jatorritik oso urruti dauden aurren ulertu ditugu eta gaina hoietatik ikasi dugu. Eta ba, bi disiplina elkartzen direnean sortzen den harremana edo ez dakit interakzioa hori nik uste dut oso importantea dela eta hori bai hezkuntzan eta bai zientzia dibulgatzerakoan e, kontuan eduki beharko genukeen gauza bat dela. Uste baten <ETS2> batek zerbait esan nahi du, aportazioan bat. Bale ez. Baita ez. Egunon guztioi. Bueno, ni zuzenbide fakultatik dinator. Baita baina e, nire formazio prozesuan hain bat etapa izan ditut, eta adibidez, ba, lehen bizi, e, karrera bat egin nuen, gero izkuntza laritza nuen, eta orain zientzia juridikoen alorreko profesionalekin egiten den lan, orduan, pixka bat ikuspegi nahiko transversala eta zabala e, lortu dut horri esker. Eta orduan, bueno, ba, nire ikasleak animatu nitu nena tortzea, zer zait, ba, e, adiz ikusita, ba, kultura zientifikoaren konzeptua, ba, en desente dela zabaltzen, horren inguruan, egiten ari garela gizartean, gaur bezala xe, beste foro batzuetan ere, ba, hainbat gogoeta, baina e, ezagutzaren gizartean beste alderdi batzuk ere badaude oso garrantzitsuak direnak, adiez kultura juridikoa, eta askotan ez ditugu nire ustez edo behar bezain ondo integratzen egiten ari garen gogoeta orokor honetan adiez gaur ikusi dugu, nola, ba, legeen ezagutza falta, bueno, eta azkeneko urteotako zenbait gertakarik ondo erakutsi digute, eta larru, gure larruan bertan bizial izan ditugu gaina ondorioak, erakusten digute nola, bueno, legeen, e, legeak hor daudenik ere ez jakitearen ondorioz, Ba, kalte larriak etor daitezkela adibidez, jolik hitz egin du hipoteka legeari buruz, eta hipoteka legea mendekoa da. Eta orduan esategu, bueno, nola ari gara aplikatzen lege bat, ba, pentsa, nolako azan gizarte hor Eta nola ez kontuatu hain arte hori aldatu behar unik. jakina. Aldazazu orain, e, arazoa hor txedagonean estanda eginda, ez da momentu ona. Baina ez giztago kultura juridikorik ez da politikoen artean ere kasu askotan. Ezkuntzara bagoaz, zer egiten da ezkuntzako prozesu osoan zehar adiez kultura juridikoari dagokionez. Ezertxo ere ez, gure fakultatere ikasleak etortzen dira, inoiz legeekin edo kriminologiako gaiekin edo inolako harremanik eduki gabe ez palin bada ba, familian e, alorretako profesional bat edo daukatelako. Beraz, nik e, proposatuko nukena da, igual pixka tildo netatik, o, igual kultura zientifikoaren izenari ba, beste buelta bat ematea, eta igual ez dakit ezagutzaren kultura edo horrelako konzeptu bat lantzen hastia. Ze nik uste dut, e, zuek bentsez bertan esan ez duen bezala, iturri desberdinetako esperientziak, ikerketak, ikergaiak, emaitzak eta gogoetak biltzean dagoela gakoa. azken batean, zientzia ezin daiteke egin, kaso ari gara horri buruz, baina, bueno, zientzia ezin daiteke egin e, oinarri juridik hori gabe, e, legeak ezin dire egin zientifikoen laguntzari gabe, eta horrela, beste disiplina batzuk sartzen baditu guherdian, denak gainezarri daitezke. Adiez, kasetaritza, atera baita kasetaritzana, politika, administrazioa, gauza asko daude hortartean, eta gian, lortzen bali ma dugu, oiek diskurso berean integratzea, ba, hortik gani gual emaitza hobeak izan ditzakegu. Eta batez ere, nik aldarrikatuko nuke, eskuntza sistematik kanpo dauden ezagutzaren alderdi garrantzitsu oiek, ba, igual, eskuntza mundura ere ekarri beharra. Ze, gaur egun, garrantzion dira mate, matematika asko jakin behar dute, izkuntza asko jakin behar dute, jakina. Zientziaren kultura izan behar dute eskolatik, ahortzarotik, eta beste alderdi batzuk, hoiek ere kanpoan gelditzen dira eta hoiek jendearen bizitzan eragin handia izan dezakete eta gizartearen garapenean zer ez. Orduan pizkat hildo horretatik eramatea proposatzen dut e, gogoeta hau eta oro har diskurso hau. Matematak. Nikor esan nahiko nuke adiez. E, nikuzet e, adiez ba hipotekakin leno jarri una dibidean daola hogeita garren mendeko ez daugarren nagusi bat. Dala, adituak eta hauen autoritatearikoko dakaun dependentzia izugarria. En Bizkat, sartuko nahiz, baina e, asko dute kapitalismoak sortu duen armarik indartxonetarikoa, dala e, lanbide guztiak profesio bilakatu diala. En, Ja, e, profesioarekin batea, autoritate bat daukagu. Botere bat dakagu. Zuez nor, ez ere profesiokoa, zu nor, neri ezer galdetzeko. Nik uste, e, ezkuntza sistemak gainea hau areagotiten dula. Irakaslea dago hor, nina hemen. Gaina ez pentsaen bi urteko umea, ez ez. Amar urtekin, hogei urtekin, eta berrogei urtekin unibertsitatea sartze balin batzea bai, isilengo zea eta informazioa jasoko ezu. Nik uste horretikan e, kulturarekin eta ezagutza guztiekin dagon arazoa dela, en, autoritate hoiek ez ditugula kuestionatzen. En, Bankuragoaz, bankuak esaten digu asinatu eta gainean nik nire konfiantza osoa jartzen diot. Piskat, nik uste dala gizarte modernoa da eh, adituen garaia, gu konfiatu itega, baina eske hortikan ere ies egiteko almenik ez dakagu. Adituak autoritatea dira. E, batzutan legeak derrigortuko izun medikuak esaten dizuna hartzea. Ba, beste batzan, eske araun morala da azkazu. Leno autoritatea tradizioa zan. Eske bain autoritateak ez dago alorrik, gure bizitzan autoritate baten beharra ez daukagunik. pixkat izakit, diskusio bat egote ez? Ez nire, tradiziotik pasatzea autoridadea ezagutzari, nire uste ez horrega da. Nire da jago dut ezagutza duena izate autoridadea tradizioa baino. Bai, bai. Barkatu, eta, eta nire ustez hor badode bitz batzutan ustez kontra jarriak. Nire ustez zientzia e, nahiko ez da oso demokratikoa, nire ustez. Eta azken batezuk ikasten ezu dakien jendeatik. Baitere kritiko izan duzu baina ez da denen artean erabekitzen dugun egia bat. Bai, ordan batzutan gu dalkau olako irudimentalak, positiboak zenbait adjetibo, jartzen diogu, irudi positiboa, baina nik ez dakit askotan oso koherenteak diren. Batez ere kultura zientifiko nahi. Zukantzun ah. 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 Bueno, ni kultura juridikoa proposatzen zenun, ea beste kultura mota badan, nik dena den kultura zientifikoa zitzeite dunen, e, normalen zientzia esperimentalak edo teknikak etortze ezkigu, baino zeatik ez zientzia juridiko, giza eta gizarte zientziak, nik ulertzet e, metodo zientifikoa planteatu, eta eredu kontrastagarritan proposatutako teoria gauzan, edo zein disiplinanik kultura zientifiko horren barrun sartuko nuke. Eta azkenan, bultza behar ezkuntzan, nik uste dela, ikasteko jakin mina, gero e, kultur, beste guztia atzetik etorriko da. E, Piskat, zurierantzunez bainik. E, Nik beste termino batekin beti diskusioan. Zer divulgazioa dibulgazioa eta ez komunikazioa. Dibulgazioa batek dibulgatzen du. Komunikazioan agente bat baino gehiago behar dugu. Araza handiago zientzia egun dibulgatu bai, baino, non dago Horreatik, ez dago demokratizaziorik? demokratizazio horik. nik uste, askotan, en, zientziak espresatzeko azkan metodoetan, ez dago lako espazio erreal bat, en, karo, ezagutza dakanak ere, ezagutza hori duela, erakutsi eta beak ere parte hartu dezakela erakusteko. Ahí, eh. ahí vale. Ahí es bueno. Tori. <tossi> Nik ez dakit problema den espazioa edo interesa. Ni ustez ez dago publikoa berez eh, interesarekin horretarako horregatik esaten baitere demokrazia democraz, eh, hitza Ego, e, zientifikoarekin nazten egunean, kontatu barrea bizigaren herrian, ba, gehiengo bat ez dira kurtzen ez liburu bat urtean, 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 urtean zehar. Orduan, interesa baldago, dago, espazio ni ustez bado de espazioak, baina ni ustez publiko, publiko zabala horretik, publiko demokratikoaren horretik, interes hori ez dago, nire ustez. Bai. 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 bota, bota. E, komunikazio eta divulgazio e, terminoekin ikuste e, semantikoa badela asunto, ez? E, blog askotan zuk badaukazu adibidez esaterako e, komentarioak egiteko aukera, ez? Eta nik zure blogean esaterako askotan ikusi ditu diskusio e, zientifikoak komentarioetan. Eta nik uste zuk zeuk ikasi duzula e, galdera askotatik, ez? Edo ikusi dituzula gauzak e, asiera ez zenituen ezera eta beste batean, ez? Baina da, mitzien, Mm -hmm. Ja, ja, ja. Hey, hortan nadoz nago, eh? Baina nik uste eh, kanal askotan aukerak badaudela gizarteak parte hartu dezan, ez? Es, esango nuke nik. Bai, baina nire gauza da en, eh, oso mugatuak iruditza zaizkitela en, eh, ari ez debea txeko ume bat eh, zientziatik, o oh, gazte bat esango dugu, eh, zientziarekiko interesakana en, eh, blogo horretara nola idat. Osean, nahi esan, askotan en, ez dala erresa. Eta nik uste interesa, ere askotan interes hori bideratzea, eta bon, oibeak irakasle izango dano da henean, nik uste behak ondo planteatu dula, ezkuntzak behak ez daki interes hori nolain, eta gehu behak esaten dula, eskola nola erakusten dugute zientzia. Agian, zientziaren senare ez dugu ezagutzen. Ezagutzen dugu, Zait, da, zientziaren alderdi jun, eh, aspergarriena. E, eh, bueno, nintzen da barkatu. <laughs> eh, az, azkenean problema zabalagoa da. Da, e, sozia honek duena baztertzen du. Eta zientzia esfortzu ahondia behar du, inkluso hizkuntza manejatzea inkluso estadistikak ondo irakurtzea, horrek esfortzu intelektual bat suposatzen du. Orduan, soziedadeak da politika betzela, politikan gero eta gehiago mezu simpleak irabazten dute. Orain dela goita urte mezu konplejoa guaziren, orain jendean da ditu mezu simpleak erosi. Eta ne gauza bat, da horoko ez da bakarri zientzitan gertatzen den problema bat. En, bai, e, bai, bai, Mucho nik borobiltzeko esan, eh, arazoa eh, noski ez dago, ez da arazo bat. Da azkenean eh, kultura bat, kultura zientifikoa izan arren, kultura zientifikoan dauden alorrak eh, disiplinak eta arazoak beti izango iala. Eh, atzean, ez? Bai. Bueno, ara, eh, aipatu dozue hainbat aldiz eskuntza eta ados nago eskuntzak zerikusia dauka. Baldakizue gaur egun ume batek zenbat ordu ematen dituen gelan. Galdetzearen, eh? eskatzen diogu asko. Hezkuntzari eskatzen diogu umeak euskaldun irten behar dutela. Eskuntzari eskatzen diogu umeak izan behar dutela kultura zientifikoa, zientziaren oinarrian eta ez dakitzen bat. Bueno, ba, e, euren orduen euneko bosta bakarrik. Pasatzen dute gelan bai, gelan gero ikusi behar da zer dagoen. Hau da, e, izkuntza ikasten dute, ezik eta fizikoa, musika, hau da, e, ezkuntza da eragile bat, baina ez da bakarra. Kultura zientifikoa jasotzeko, ero, e, ustartzeko eta garatzeko beste eragile batzuk ere badaude. Eta adibidez… E, oindala irula urte, estatu batuetan egin zen ikerketa baten, esaten zuten, gizartearen, kultura zientifikoaren jabekuntza, ez hezkuntzatik. eskuntzatik, alde batetik, denpora zutelako ematen bertan, hau da, kanpoan ematen dugu denpora gehiago, eta gehien bat, ba, museoak, divulgaziotik eratorritako, eta horti jasotzen zutela kultura zientifikoa. Orduan, egia da, eskuntzak zeregina, zerikusia baduela, baina beste batzuk ere bai, eragile asko daude hor. Orduan, uste dut pisu asko jartzen zaio ero, bentzeba, ez dakit, derrigortasun asko, osa, berak izango balu oinarria, ez? Ero, horren, ez dakit, berak egin beharko luke bakarrik, eta ez, ez dut uste hori dela. Baina hor, zurekin nago, ze gainera, Ba hori, ez bakarri kultura zientifikoa, ba hori, or, orain adibidez, berak eskatzen digu juridikoa ere azaltzea. E, Gurasoak eskatzen digute, e, ff, ba hori, jantokian ere, gu hartu behar dugula parte, e, bera irakasteko nola jamar duten, denetari jamar dutela, azkenian, ba bai, e, lan gehiagi eskatzen zaigula uste dut. E, aldeguna uste, oza, sea, ni nago behintzat, alde neinean, alor guzti horiek lantzeko, o sea, prest, bai, baina hori, ordu kopurua, ez dago, eta gainera, ba hori, bai, kultura zientifikoa, juridikoa, e, higienea, o sea, mila gauzaude daude, eta era berean, e, ari gara, nortasun bat e, garatzen, e, e bueno, beste ekiko dituen, harremanak e, dituen sustatzen, oza, sea, pertsona bezala ere garatzen ari gara, ez bakarrik, e, e, hori, eh, ikasketak edo, edo ezagupenak, ja, o sea, ba, beste alor bat lan dela eta garrantzitsua guai iruditzen zaidana. Eta bertatik ere, ba, kritikotasuna aterako da, interesak sortuko dira, eta hor aterako da bakoitzaren eh, ikerketa eh, nahi hori edo bueno, jakintza nahi hori. Bai alderdi juridikoetan, bai zientifikoan, edo zeinean. Orduan, ba, bai, zurekin nago ba, lan gehiegi eskatzen zaigu alde horretatik, eta e, gaur, bueno, ezakit, pero, e, bakoitza mundua da eta familia bakoitza e, bera, bere kontu eukiko du, baina, bueno, ba, daude guraso batzu, gainera, horren gainean daudela, denbora guztian, eske hau egin behar dezute, ze hau, osea, ba, e, eskolari gehiegi eskatzen zaio, eta hori, agian gutxiegi, ba, gurasoei, eh, hauzoko liburutegiari ekintzak e, sortzeko orduan edo, edo beste hainbat. E, bueno, testu inguru horretan dauden beste hainbat e, ekimen ez. Yes. Bai. Ze, bai. bai, ni, bai, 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 ni ados berarekin, bai, zurekin ere bai, eh? baina nik ez dut uste hainbeste orduko purua denik orduoien kalitatea bezala, ez? Ze, nik ez dakit, nik sorte handiak nuen adibidez. Ze institutuan nik e, neri zientziarekiko grina hori neri irakasleek kutsatu zidaten. Eta ni nintzen gero etxera iritsi eta zientziari buruz liburu bat erosi nahi nuena, edo asteburuan aitari kutsa espaziora jo nahi nuela esaten niona, ez? Eta gero, eskin ere familia bat duran zunkizun bat bai, ez? Baina neri e, zientziareko, zientziarekiko grina e, eskolan piztu didat eta horregatik pues, zorioneko ani, ez? Horren nik ez dakita imezte den ordu kopurua edo pertsonak diren, irakasleak diren, e, ze grina jartzen diozun zure zure lanari eta e, zure ikasleak esteko e, eta zientzian esteko e, interes horri, ez? Hori, nire esperientzia da eta hori. Hori izan Baina, ni zurekin ago horretan azkenian irakasleok, ba, hortan ibili ber gara, gogotsi ibili ber gara eta hori transmititu behar da, baina horna bil gehiago hori, gogo hori transmititu zaituzte, baina gian ez, ez zaituzte arlo horretan hainbeste trebatu edo hainbeste gauza erakutsi. Erakutsi dizute hortan interesa edukitzen eta Bai, bai, noski, osea, hasia da jarri dutena, ze zuk zenion bezala ikastolan basten ditugu ez izen bat ordu beste guztia, pues, etxean gaude, lagunekin eta Hori da, azkenian, e ustez berak esan nahizuna da, bale, grinyori, klaro, piztu behar degula, eta, jo hor dago lagur erantzukizuna, baina, e, ezin degula hori bazuk e, e gelatik kanpo egiten zenun guzti hori ezaigula, osea ez ezin zaigula guri Ez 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 noski ez ez noski ez ez. Osea ja. hori. Ja, ni korrasona nuke, igual e, ezkuntza esatean ez gai esaten. Mo bon, beintzat ez dut esaten ezkuntza formala. Ezkuntza informala ere badago eskolatik ateratzen dena nahi esan, hor ez lehen ez nahi zondazaldu baino, ez, ez, ez ezkuntza umea umeak klasean pasatzen duten nik uste en, ezkuntzari gehien bat eskatzen dieguna dela, e, beak esan duna, zientzia jarrera bada. E, jarrera kritiko bat. nik uste ezkuntza formalak hori lortzen duen bitartean, e, dena denatzetik anetorriko e, galdera mesez? Ez, bueno, nik uste hemen asko, bueno, asko daude, ez hau da, gauza batekin konpontzen arazo bat, ez? Entzut bai? Eta hori, ez, gauza bat egin bagarri konpontzen. Eta hori, ba, Xaber egoz ondo zan du, esfortzu ente mani guztet oso, oso, oso garrantzitsua dara. Esfortzu hori, en eskatzi diguten einen, jendei kostaitez batea, eta esfortzu egiten jendea ez da behar bezala saritzen. Nik uste, desa, adibidez, irakasleak hemen ikusi deu, en bat proiektu ikusi ditugu, oso oso interesgarriek, ikasleak egin dituztenak, baina horiek egin die irakasle batek, edo irakasle multzo batek, eta multzo hori oso txikieda eta malez, E, egin duten esfortzu pertsonal bategatik eta esportu pertsonal hori saritu diote, ba, ni gustetu ofizialki inork ezet. Gustu etxera, undiekin, ez ez. Beraiek oso gustura jungo ziren etxea, satisfazio handiekin, baina hortiken ez da mugitu, ezta. En umeekin berdin gertatzen da hemen da hezkuntza, e, no eta oso garrantzitsu dela eta hor pare askotan komentatu da ez du la pisten zientziekiko interesa. Eta niz nahi doz, umek zientzikiko interesa daukate, txiki txiki txikitatik. Egiten duena da interes hori zapuztu, Osa ez ez tegu sortzen baxi da zapuztu egiten da, hori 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 indiketan larriego da. Eta hori ba, buelta batzuan bertzeizkio. Eta jake komentatun usunek ez, en faktore askoz gehiago daudela, eta ni hor guztiz adoz nago, bat nahiko nuke komentatu dara komunikabideena. Adibidez, da ikuste dugu, a teleberri gaur egun ego tokatzen dan albiztegi ez da. Eta albistegi hortan, en, konturatzen behar, nire, nire iritziz behintzat, ematei gute alako mm, zerrenda bat, ze gauzadien garrantzitsuek izarten. Eta zerrenda hortan dauzkeu politika, dakeu ekonomie, dakeu ustak ize, eta zientzie bat ez da gertzen. Oso oso gutxi agertzen da. Adibidez, kirola, dan kirola mundu gauzai garrantzitsuena da. Erreala irabazten du, dan oposi daude edo aletik gira du, da Eta dediketan zehizko, bos minutu, amar minutu gore portaiek, e, Cristiano Ronaldo lesionatu inalako. Vale. Eta ume guztiek, txikitatik hori ikusten dute, eta hori barneratu egiten dute, hori gauza garrantzitsu bat bezala interpretatzen dute e, gurasoak baita ere, erreala sartzen du gol bat eta danak zoro modun saltoka eta pozik eta, bar, eta ume batek hori pasi hori jaso egiten du eta xurgatu egiten du eta horri garrantzia bat ematen dio. Eta zientziekin ez da hori pasatzen. Beste adibide bat eta ja buka nahiko nukea, eh az Nobel sariek ematen dienen eta oso kuriosoa da, eh ni fijatu nintzen azkeneko gaur egune edo teleberrietan eta literaturako Nobel sariei bi minutuko erreportai bat eskaintzen, eskaintzen dioten bezala, kimika, fizika eta bestei, ez diote ez da hori tamar segundu On, hori hola dala ikusi, ikusten duen pertsona batek, eta bueno, analizik egiago ingabe, zer da beak ateatzen duen ondorioa? Jo, literatura kriston garantitxo da, bat, oso garantitxo da, eh? ez naiz, ni esaten, hemen esango, ez da gan. Baina, komparatiboki pentsatzen duena da, fizika eta kimika eta hauek, Ez diain garantzitzu izango hogeita segundu bakarri dauzkenen teleberrin. Eta hori hor dago, oh. eta hori da, oh, esan, de, bueno, esan es, en askotan, eskuntzan, komunikabidetan, gizartean bertan, ez? Ba, gu gure mm, familiaekin nola tartatzen deu, gure kuadrilarekin hitz egiten ditugun gaietan, eta danetan. Orduan, nola konpondu da hori? Eh, da e, frente askoko gerra bat, es? Eta bakoitze galdun frentea kubritu berdu, ez? Dibulgatzaile daude alde batetik, eskuntzan, ba, daude beste aldetik, en unibertsitatea, baina pertsona nahiko egin da aiatzen da, baina bueno, eukilek beste esparrutxo aldan egiteko, e, eh, kuadrilan beste esparrua dago, eta behar da behar. Hainbeste frente daude, eh, oso zai da hemen konponbide bakarra ematea, baina oso ondau dago konponbide partzial asko ertetzea zedanetan lan inberda, hori da bintzen ere Beste galdera da ezta? Unik aldera baino gero adibidea jarri nahi ez, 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 ezkuntza, bueno, azteko, ezkuntza garbi dago ez dela bakarrik erakunden esku dagoen zerbait, gurasoen esku, gizartean esku dagoen zerbait da, baina zenbait gai ez baude zirkulazioan azkenean ez dia inoiz eta inoen agertzen. Baina adibidez, atzo e, gure alabak e, bukatu zuen irugarren aldiz lan bat Big Bang teoriari buruz. Kasuenetan zen euskerako irakasgairako. Lan hau zan, duela bi urte egin zuena, baina askozek askarragoa, ze horre dukiak ere, eta okaren besteko garrantzirik, laburragoa izan behartzun, garrantzitsuen azan, ba, bueno, azalpen testu bat nola egiten zuen eakustea, ta testu eta testu antolatzaileak eta erabiltzen zitula, eta eakustea. Azken batean, duela bi urte, askoze lan eta gogo eta interesgarria zuen horri buruz, horre baino, iru aldiz, eta gainera, iru arrenean lehen baino kerrago, zentzu horretati, ez kulturaren ikuspegitik. Aldiz, beste gai batzuk, ez dire agertu. Euskera irakasle horrek eskazi zaioken lan bat batalde batiko bati kode zibila zer dan, zertarako balio du, beste bati de e, zea zigor kodea zer dan, beste homoseksualen eskubidei buruz informazio asko, e, eskuratzeko, lehen esan, ez da, benetan autoritatearen beharrik, interesa behar da, eta baliabideak jenderen jendearen eskura jarri behar dira. Diez gaur, poster batean, ba, e, batzuk egin duten bezala xe, eta hori, jende normalak errez eh, jaso dezake eta hortik ondorio oso interesgarriak atera ditzake. Duen pixka tortara ninduan, ez? Askotan badakigu hezkuntza arautuan ere balebideak oso mugatuak direla, fronteak izugarri pila direla, baina batzutan balebide horiek ere igual ez ditugu eh, behar bezain ondo aprobetsatzen, igual gai batzuk ez daudelako agendan. Eta ni pixka tortara entorren. ez? Agenda igual errebixatu behar dugu, eta ikusi, bueno, teleberrietan bezala, ba, eskolan ere momentu bakoitzean igual ze jarri dugun, lehenengo lerroan besteak horregatik baztertu gabe noski. Eh, pixka hortan ni Baina, beragian, kurrikulumean txertatu beharreko gai batzuk egon goliateke, baina hori adibidez, zure alabaren kasua ikusten dut, bari, irakasle horrek azken finean, ba, beste gai batzuk lantzeko edo ez dula interesik. Berari interesatzen zaiona da, eizkuntzaren lan bat egitea, eta kitxo. Osea, ni adibidez agian zure alabaren kasuan, bai, bain dela irurte bik bana lan dugu nuke, eta horten igual emokse, homoseksualitatearen legedia edo. E hor, interesa ere ikusten dut, eta ni adibidez, unibertsitatean ere ikusten dut, ze irakasle dagoen prest ni irakasteko, eta zeinez. Hor, eske, hor ikusten da. E, gero hori, e, kurrikulumean zenbait gai gehiago sartu behar direla? E, igual bai, baina eske e, berak esaten zuen zuen arekin batera, karo, ze zertatu zer zientzia bai, ju, e, e, zea, e, kultura juridikoare bai, puf, hainba, gauza gehiegi ikuste ditut, adibidez, e, berak esaten zuen bai, e, teleberrian, ba, dibiez, e, e, zientziari e, balio gutxe ematen zaiola. Bani adibidez, irakasle bezala, E, musika oso gustoko dut eta baita ere uste dut ba musika gutxi lantzen dela edo albistetan ere e, informazio gutxi ematen dela. Orduan, claro, bakoitzaren nahiaren arabera hor gauza asko daude zertatzeko, osea, zertatzeko gogoa, ez? Orduan, ezakit lan lan gehiegi iruditzen zait, e, bueno, lan handia iruditzen zait, e, bakoitzaren nahiak bertan sartzea eta ber nola antolatzen dugun hori ere bai. Antolaketa berri bat proposatzea, pf, nahi zugarrizkoa iruditzen zait eta oso ona, baina nola egin e, alor guztiak hor sartzeko eta zein mailan lantzeko. A ber. Bai, ba, honen ildotik, eh nik lan egiten dut, bueno, nik teknoko irakaslea naiz, baina e, guke klasean etorla, teknologian, ikusi dituzue e batzuk eta egin ditugun proiektu batzuk, bueno, saiatzen gea PBL metodologia erabiltzen. E, PBL metodologia oinarritzen da proiektuak garatzerakoan, ba, hainbat esparru desberdinak ikutu ikutzeko ba aukera aukera handia daude, ezta? Da? Adibidez, ba, ba, globoa izar galaktikeko egin duten globo hori, ba ikasi bar izan dute kimika. Bueno, ba, helioa eta ze, ze zenbat helio sartu behar dugu hor barruan. Eta ze gertatzen da helio horrekin ba, ba gora dijoanean eta goran presio gutxiago dagoenean eta eta ba, ba globoa honditu egiten dela eta puskatu egiten dela, da bueno, ba, gauzak ikasten dijoaz, e, bueno, baimen ba, batzuk eskatu behar dituzte, e, globo hori botatzeko. Ah, nori eskatu behar, ahen ari eskatu behar diote, ostras, eta hori, ah, lege di bat dago, zin degula edo zein gauza egin horre hor goran, ez da? E, ba, ikasten dute, ba, bideo batek grabatu behar dute, ez da? Eta bideo horretan, jo, aguazen edo zein musika sartzea. Ostra, ba, edo musika ezin da sartu bideo batean. Ah, zergatik ez? Ah, ba, bueno, ba, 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 bueno, ba, ba, zea batzu daudelako, copyright eta horlako gauzak, eta, eta beste aukera bat daude. Baina horlako metodologia berriak, ba, ba, oain komentatzen egian guztia hori albidetzen du. Egia da baitare, ba, ba, gaur egun ba, eskolak antolatuta, o, eskolak eta administrazioak eskolak dauzka, antolatuta dauzkan moduan hori oso zaila dela. Eh, ba, ba, administrazioak eta eskolak daude, ba, ba, kajoi estankoetan, ez da? Matematika, eta matematikan, ba, zuk esatzen zenun, ez da? Ba, matematikan, matematika. Eta euskeran, berdin dio ze testua, euskera bakarrik ea, zehatzen dugu, ez da? Eta nik uste, pixkat, e, danan astu beharko litzaket, azkenean bizitza erreala horrela da. Osa, bizitza errealan, zu akorreo zea jute ez da, ez daude, txiporrekin bakarrik, ez da? E, edo, e, ez kit, ba, kotxea arrankatu barrezunean, ah, hain zientzia, ez da? E, ba, gasolina eta, mm hau ah, ez Piska dana nastu barko litzak. Baina, gainera, ni orain gauzatzen ari nahi zen minorra hori xe da, proiektu berritzaileak lehen ezkuntzan. Orain arte, unitate didaktikoekin egiten da ikastetxetan, eta orain proposatzen nahi geana edo, bueno, proposatu nahi dena, hori xe da, e, gaiak multidisiplinarrak izatea, eta eta hori, ba, bakoitzak bere zatitxoa egitea guadi orain, aurten, lehireri komentatu dute bai, e, zirko bat antolatu dugu unibertsitatean musika, plastika eta gorputz hezkuntza e, sustatzeko, ez? Ba, e, multidisiplinar hori e, lantzeko. Bai, osea, interesgarria da, adibidez, matematikan ere bai egin ditugu hainbat proiektu, ba, ba hori e, ez bakarri matematika lotzeko, e, dietarekin lotzeko, kaloriak kalkulatu, e, baina gero hizkuntza mailare landu ba oskotasunaren bidez, bideo bat, osea, hor eh balao de osatzeko. Baina horre bai E, bueno, Google-a lehenengo promozioa, hau, e, hau egiten duguna. E, gainera ez dago homologatuta, guateratzen gara lehen ezkuntzako graduarekin. Eta, bueno, ni nago pixka moskatutare bai, e, unibertsitatearen aldetik, bat zegoelako zerbait gehiago iteko. Ni adibidez, eukitut bari musika, plastika eta kirola batera, E, beraien artean ez dira dos jarri <laughs> guri informazioa ematelako orduan, orduan guri eskatzen ari zaigu, ba hori ikastetxe be, osea berrikuntza hori ikastetxetara eramatea eta guri ez digute hori erakutsi. Eta bestetik edukitugu beste hiru asignatura urtean zehar non ez ditugu proiektua gozatu. E, ba, teorikoak izan dianak, Eta orduan, klaro, niri e, neri ideia izugarria iruditzen zaiz, gaina ikusi nuenian proposamen hori zela, esan nu, du dudari du gabe, ba, berrikuntza proiektuetan sartuko naiz, ze ezkuntzan, ba, gauza, gehi, e, gauza gehiagi uste dut, eta bueno, ba, eta ere hori egon behar dela. Zazkenian badago ezkuntzan, jendia bueno, urtia daramazkina mazkina, eta baina esai hau aldatu inbar da. Ba, bueno, ba, batzutan zaia. Orduan, bai, hori egin behar da. Baina horretarako ere, ba, ba bueno, unibertsitatearen atletik ere zerbait egin bar dela uste dut. Eta bueno, hortan ari gara lare bai. Lehenengo promozia gara, baina bueno, hortan ari gara la buru belarri, ba, hori aldatu nahian behintzat. Bai, nahi, e, zu klasen indezun proiektua oso interesgarra iruditu zait, baina gaur egun PBL metodologia ia anekdotiko gudia. Pero, pentsatu DBH lauen, ogeita ikasleko gela baten, nola planteatzen zu hoi? Gaina elkartu behar alde batetik, interesa daugan irakasle bat, eta interesa daugaten ikaslek. Horren, probabilitatea txikia da. Horren, nola bultza. Bueno, egia da ere beti pentsatzen degula, ba, ba betiko eskemekin, ez da? Claro, esan ba, hogeita claro, hogeita ikaslekin, irakasle bat, hola dana, benga, eta gauz, gauza ber, desberdinak egiteko, eta a, enga, gelatik atea, eta ez dakit noa jun, eta, claro, oso zaila da. Ba, ez que, nik uste tankaz gora jarri barko nukela gauza asko. Ez? Gelak, gela, gela, bera, gela, taldeak, e, irakaslea, talde baten irakaslea. Gaur oso zaila da, enkajatzea, Ezkuntza sistema nolako proiektu. Sistema dago dagoena. Ba, ordua ikusita ja pixka eta maiera maten jungo naiz, importatu daizu, eh? E, nik uste, argi gehiatu ala, en, kultura zientifikoa haundia dala. E, dimentsioz, dazkan eraginetan eta zentzu guztietan. Gaina kultura zientifikoak inoiz baino eragin gehiagoak ala gure bizitzetan. Eta garrantzia handia akala, behak esan duen bezala, en, gizarte bat eukitzea, ez kultura zientifikoan biziana bakarrik, baizik eta kultura zientifikoa dakana. Horrek ekartzeu, e, bai jarrera, bai interesa eta ni guzti. Imaginatze ez ditu horretan ebai, kultura zientifikoa aurkitzen dagula. Orduan, ba, ni besteik be, esango nuke, ba, zientzia iteko, jendeari zabaltzeko, jendea entzuteko, eta jendean imatzeko, ba, zientzia ez ikasten baizik ere bizitzen eta eta galdetzen. Ta bestik ez bado, ah, eskerrik asko <laughs> batez zeite une eta maingurua etorrian lauei. Zerbat azken bakarrik berriz gauza teknikoetarako, zeho zer falta baldin mazaizu agiriak ez daki zer, bueno, jarri dugu dena konpontzen egun hauetan, eta e, agiri banaketa eta bestelako gauza txeki baldin maitu e, jarri gurekin harremanetan. Eskarrik asko benetan etortzeagatik eta e, batez ere e, zuen lan edarragatik.